Eta eskolara zenbait arraten zen duen, hemendik eta eskolara? Orduerdi metik edo guzera. Eta egurdin bere jaten etxera etorten zinen? Bai. Eta gero berriro buelta? Metik ez. Bai, ni bai. Eskola bentada ez ingresunak Bai. gu orduan etorra nintzen egurdien jaten hogeita txokolatea. Eta plazan onni minen duen itxurri eta frontoe pelota gehiago. Orduan mungire bere joten zinen eskolara? Bai, eskola Ara, Bentadez. bentadezera? Geuk nire nuen duzen. Zeuok inaugurau? Bai, eta hor dago Ze urtetan, hori gitxi gora bera? gerra horrean izan da. Gerra horren. Orduan mungire joten zinenen, han lotzen zinen. Bai. Ezen duen... Hogeita txokolatea janta. Ni etzen torten egiten. Hau bizireta. Ze ni zenaz txikerna, Zenbait urteko alde deko zuon artean? 15 na. 15 urte. Bai. Eta zu joan zinenerako orduan ja bizikleta eukizen duen? Bai, bizikletea, egozan eta gero bizikletan etorri zen. Etzera? Bai, bai. Eta orduan mutilek eta neskak batera ibiltzen zinen? Eskolan? Ez. Ez. Gela banatan? Aparte. Eta zuok zer aukitzen zen duen? Laukizen dano batera. Bai, laukizen danok. Eta ganera edade diferentetako umek egongo zinen, ez da, danak batera. Eta hemen zer aukizen duen, maistre edo... Maistrea, ez da? Piedad. Piedad. Arraiak poderazten. Eta euskera zitzen zen duen eskolan? Ko. Bai, euskara. Euskara dotrainak biten. Dotrine.